Ariketa honetan eskatzen digute VO tensioa kalkulatzea, VS iturri honen balioa baldin badira 2 voltio. Beraz, zuzenean jarriko diot, 2 voltio baldin baditu hemen, VO kalkulatzea. Dela operazionalaren irteerako tensioa. Vale, berrelikadura negatiboa dugunez, hemen ikusten duzuen bezala, irteerako muturruri nolabait konektatuta dago V- sarrera inbertsorera, zirkuitu labur virtuala izan behar dugu. Beraz, hemen ditugun 2 voltio horiek hemen ere izan behar ditugu. Baina ariketa honetan horrek ez digu bat ere errazten, ez daukagu hemen adar simple bat, parametro bat ateratzen hasteko. Hemengo intensitatea 0 izan da, hemengo intensitatea eta beste resistentzia honena ere berdinak izan behar dira, baina ikusten dut horrek ere ez digula zerbait bat ere argitzen. Beraz, hemen behar duguna da gure betiko prozesua jarraitzea operazionalaren ezaugarriak erabilita. Orduen hasi gaitezen beti bezala nodoak izendatzen eta intensitateak marrazten eta ja nola geratzen ari zaizkigun ekuazioak. Orduen hemen 0 voltio izan behar ditugu, hemen 2 voltio ikusi dugun bezala, berrelikadura negatiboa dela eta hemen 2 voltio, ez daukagun nodo hau izendatu beharrik, tensio berdina izan behar du. Hemen bederatzi, hemen daukagu nodo hau bai ez ezaguna da, VA esango diot, eta geratzen zaigun azkeneko hau hemen hau VA izendatu behar dugu, ariketan horrelaxe jarri digutelako, hori da kalkulatu beharko duguna. Zer gehiago, bale, bi ez ezagun, ikusi ezagun ekuazio nola geratzen diren. Goazen hori intensitateak marraztea, ja, bederatzi voltioko iturri honek ziurnik horrelaxeko intensitate bat eragingo duela, nahiz eta ez axola, norabidea banatu behar da intensitate honetan, iazpi bi, eta beste honetan ezaguna ere bai, iazpi iru, eta hemen adibidez izan dezakegu beste intensitate bat, baina kontuan izanten badegu, sarrerako erresistentzia infinitoa hau, hemengo intensitatea 0 izan behar da, orduen ibia ilegatzen da bide gurutzenetara, eta hemendik irten behar da nora bide honekin goruntz, balio berdinarekin. Hemen ere intensitatea 0 izango zen, hemen intensitaterik ez dago, 2 voltio ditugu, baina intensitaterik gabe. Eta geratuko zen azkeneko intensitatea izan behar da adar honena, iazpilau, hemen errestentziarik gabe edo kargari gabe iazpilau operazionalera sartuko zen, hoi argi izan beharko duzu, operazionalak eman dezakela intensitatea, edota onartu, edo zein baliokoak, teorikokin, gero praktikan mugatuta dago, baina hemen omezin dugu egin, baina ikusi dezagun nola geratzen diren ekuazioak, hemen besterik ez daukagu, jarraitu beharko dugu gure Kirchhoff ekuazioak ateratzen, ia, hemen daukagu bide gurutze bat, lehen da biziko hau, hemen I bat sartzen da eta banatzen da iazpi bi eta iazpi iru. Iazpi bi eta iazpi iru. Beste bide gurutze honetan. Hemen esan dizudan bezala, intensitatea ez dago eta iazpi bi da berdin iazpi bi. Iazpi bi berdin iazpi bi. Hauek tontakeia bat dirudite, baina gero bi ohm ekuazio ezberdin horiek beste ekuazio bat eman behar digute. Jarri dezagun. Eta geratzen zaigun azkeneko bide gurutzea hauxe. Hemen ibi eta iazpi iru sartzen dira eta ilau irten. Ibi eta iazpi iru sartzen dira eta ilau ateratzen da. Hemen ditugu hiru bide gurutzeak eta hiru ekuazioak gehiago ez dago. Hemen daukaguna da ilau sartzen honutza, beraz aztaka honek bai ez duela zentzurik. Ezin dugu omegin. Beraz egin dezagun orain, honi, ia, I bat dala hau, plus minus, onda, bederatzi ken VA, zati lau mila. Bederatzi ken VA, zati lau mila. Berdin, iazpi bi dau, VA ken bi, VA ken bi voltio, norabide honekin plus minus horrelax izango zen, zati lau mila. Resistentzia berdina, gehi iazpi iru, goiko hau, iazpi iru, norabide honekin VA. Ken VO, hemen lotzen dira bi ez ezagunak, zati 8.000. Bale, hemen ditugu bi ez ezagunak eta ekuazio bat. Guazten orain, hau egitera. I lau, hemen omezin dugu egin, ez ezagun bezala, ja, honek zer esaten digu. Ibi berdin ibi. VA ken bi, da lau VA ken bi, VA ken bi, zati lau mila, berdin iazpi bi. Iazpi bi, kasu honetan hemen. Norabide honekin, bi ken VO, bi ken VO, zati 2.000 kasu honetan. Bi bider amar ber iru. Beraz, begiratzazue, bi ekuazio hauetan, bi ez ezagun ditu, ez dugu hirugarrena behar. Beraz, jarraitu behar dut hauekin lanean. Eta egin behar dudana da, hemendik atera behar dut VO. Ia, hau joango da honekin, amar berriru horiek joango dira, bi hori joango da honekin, eta hau bi bihurtu, beraz, geratu behar zaigu, hau eta hau bider bi. Orduen, VA. Ken bi, berdin, lau,
ken bi aldiz VO. Bi aldiz VO. Eta hemendik bakandu behar dut VO gero hemen sartzeko. Ados? VO izan behar da, bi VO, hau nuntza pasatuta, izan behar da, lau, hau bi hau pasatuko zanuntza positibo, eraz 6 eta hau negatibo. Ken VA. Horrela, VO izan behar da, 6 zati bi iru, ken VA zati bi. Hemen daukagu bien arteko erlaztia, eta hori erabili behar dut onutza sartzeko. Ia, eta ekuazio guztian sartu horretik, lehen da egin behar dut hau. Ia nola izango zen. VA ken VO jarri behar dut hemen kalkulatu dudana, izango zen VO ken iru gehi VA zati bi. VA zati bi. Beraz, hemen daukagu. Bi biren eta biren bat, iru biren VA ken iru. Horixe. Bai, da? Bai. Orduan, orain bai. Orain jarraitu behar dut hau simplifikatzen, eta VA daukadan ez ekuazio guztietan, ja, ikusi dezagun, hau, joaten da honekin, hau ere bai, honekin, hau ere bai, hauek zati bi egiten baditugu, zati lau barkatu, hau geratzen da bat, eta hau geratuko zen bi. Beraz, izan behar dugu, ja, bederatziken VA, bederatziken VA, berdin VA ken bi, VA ken bi, zeren zati bat geratu dira, gehi, hau dena dela hau, zati bi, orduen daukagu iru lauren VA, ken iru biren. Eta orain hemen, ja, aldentara bildu behar ditut VA guztiak, hemen daukat iru lauren, hemen lau lauren VA, zazpi lauren. Eta beste lau lauren hauek pasatzen direla positibo, hamaika lauren VA, izan behar dut alde honetan, eta pasatuko ziren honutza, hemen bederatzi, hau positibo, gehi bi, hamaika, eta hau positibo gehi bat koma bost, amabi koma bost. Beraz, VA geratu behar zaigu, amabi koma bost, bider lau, berdin hau, zati amaika, lau koma berrogeita malau. Lau koma berrogeita malau voltio. Badaukagu, VA kalkulatuta. Hau da, lau koma berrogeita malau voltio. Eta hemengo ekuazioan bien arteko VA eta VO arteko erlazioa atera dugunez, VO izan behar da, VO berdin. Iru ken lau koma berrogeita malau, zati bi. Berdin, ia. Hau, zati bi, berdin, hau. Negatibo. Gehiru, 0,0,zazpi voltio. Hemen txaukagu, kalkulatuta VO, eskatzen diguten balioa. Ados, ez digute gehiago eskatzen, beraz, horla xautziko genuke, VO da berdin 0,63 voltio. Neko bagenu kalkulatzea intensitate guztiak, bueno, honi ome egiten diogu, hau badakigu, beste badakigu, hemen ere bai, eta kero, I4 kalkulatzeko, erabili beharko genuke Kirchhoff hau, aurretik kalkulatu iazpi eta iazpi iru, ome eginda, eta I4 hemendik aterako genuke, izango zala operazten alarik sartzen zaien intensitatea. Hori digute eskatu, baina horrela izango zen. Aurrera.